No, si puc convidar. Hona etorri gara aldarrikatzera txiki eta otaegiren memoria. Eta haien memoriarekin batera, haiekin batera, faxismoari aurre eginez, gure herriaren askapen nazional eta sozialari jarraipena eman zioten ehunka gizon eta emakumeena. Gaurkoa bezalako egun batean aldarrikatu nahi dugu, halaber, errelato propio bat eraikitzeko dugun eskubidea. Aldarrikatu nahi dugu errelato anitzen beharra. Hala nahi baldin bada, errelato anitz baten beharra. Zentzu horretan, badago sinistarazi nahi duenik, sinistarazi nahi digunik, herri hontan ez dela gatazka politikorik izan. Ez dugula horrelako errelato bat onartzen eta onartuko. Duela 40 urte, 77an, puntu amaierako lege bat inposatu zen Espainiar estatuan. Frankismoaren krimen guztiak zigorgabe utzi zituenak. Gure herriak bake osoa nahi eta merezi du. Bake justua, benetako bakea. Eta bake horrek eskatzen du aldi batetik egia osoaren ezagutza. Beste alde batetik biktima guztien aitortza eta erreparazioa. Eta azkenik, nola ez, herri honek bere etorkizuna libre eta demokratikoki duen eskubidearen aitortza eta errespetua. Gora borrokalari antifasista guztiak! Agur eta ore guztiei! Para quien fue un simple Juan, hambriento le condenaron. Ahí estaba Juan Paredes, a quien el Chiqui llamaban. Mañana cuando yo muera, no me vengáis a llorar. Nunca estaré bajo tierra, soy viento de libertad. Hay en ese torri, es naiz lurraz mingoametza, askatasuna izea. Irrintzi bat entzun da, Nilton Korrea. Gora, mutarra! Gora!